Lau anai arreba umezurtzak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Behin, lau anai arreba omentzian, eta ama hilzorin zeola deitu zitun, eta eman ziren amak, ogi bat. Eta esan ziren, hau, zuek laguntzat. Eta, plop, hile inomentzan. Lau anai arreba hauek, ogi jaua ikusi, eta esan zuten, honekin ez guazgu, oso urrutia. Eta alare, erabaki zuten, lau puixketetan itia, eta bakoitzei zati bat ematia. Eta bide gurutze bat aino juntzian, eta batek esan zuen. Tira, bakoitzak gure ogila bilatu beharko deu, eta jun gaitezen, lau aizeta da. Eta hemen zazpi bat urtea elkartuko gea, hemen bertan. Eta dana konforme gehiatu zian. Bakoitzak bere ogiko eskorrekin, hanjuntzen aurrea. Bat, ibiliz, halako batian topatu zen astronomo batekin. Eta astronomoa galdetu zion. Ze gazte, zertan zabiltza? Bara, nire ogila bila etorri naiz ba. Lan egingo nuke zerbaitetan eta horrekin ogila irabazi. Eta astronomoak izan zion. Ne bali maizu, nik eakutziko izut. Gustatzen bat zaizu. Eta honek esan zion anai honek. Bai, gustatzen zait. Eta nonbait, ogibidia eakutsi zion. Beste arreba bat, ibili, eta topatu zen jostun batekin. Eta jostunak gauza beha galdetu zion. Zertan zabiltza hemen gazte? Bani ogibide baten bila. Ne bazu, nekin gatu, nik erakutsiko izut joste. Eta laxe, han bertan gatu zen. Hirugarren anaia juntzan, eta eistari batekin topatu zen. Eta eistari honek gauza beha eskaini zion. Eta laxe, han gelditu zen. Eta laugarrena, ibili zen, eta lapur batekin topatu zen. Eta lapurrak esan zion, aldezun nire ogibidia ikasi. Eta honek esan zion, eta zein da zure ogibidia? Lapurretan aitzia. Bara, nire gurasuak esan zieten, ez da gauza ona. Eta lapurrak esan zion, tira, nik erakutsiko izut lapurtzen, geozuk erabaki, lapurtu edo ez, eta askotan jaberik ez duen gauzake lapurtu ditzazkezu. Eta bueno, hangetu zen, eta honek ikasi zuen ogibidia. Esandako 7 urte haiek pasazian, eta bide gurutze hartan elkartu zian lauak. Bakoitzak bere bizimoduan berri eman zun, eta astronomoak esan zun, eta gainea! Ara, ze manditen, teleskopio hau, eta honekin dana ikusteko gaitasuna daka, eta honekin dana ikus dezaket. Eta jostunak esan zuen, ara, nei horratz hau eman dit, eta horratz honekin idozer gauza josi daitekela esan dit. Eta txotek jarri zuen. Eistariak esan zuen, nei eskopeta hau eman dit, eta eskopeta honekin apuntatzeten guztia hil dezaket. Eta laugarrenak esan zuen, nik... Ez da gare zerrez, nik lapurretan ikasiet. Hoi ikasi bat mazu, hoi ikasi zu. Eta lau anaietako batek esan zuen. Baldakizue, ze jakindeten. Erreginen alaba, eren zugiak hartu eta eramandula, eta behakin daukala. Eta erreginak, nunbait, bere alaba salbatzen dutena, errege bihurtuko dutela agindu dute. Eta hor non esan zuten, guazen, juntzian erreginen gana esatea, bere pronto zeudela, beraien alaba salbatzeko, baino itxasuan bestaldian zeonez eren zugeua itxasontzi bat beharko zutela. Eta noski erreginak eman ziren itxasontzi bat. Ordun, astronomoak teleskopio hartu zuen, eta zehatz mehatz ikusi zuen drago jaua eta bere alaba nun zeuden. Anabitu zian, juntzian, eta bastante gertu zeudela lapurrak esan zuen, nik lapurtukoet. Eta bere habilidade horrekin alaba hartu zuen,
Eta erentzugia kontuatu zanean, gozua jeiki zen, han hasi zan sua botatzen horruka, eta istariak, bertan ziola, eskopeta hartu eta zamba! Akabatu zun erentzugia. Eta eroitzen aizala, danbateko galanta eman zuen, eta itxasontzi jai zulua intzion, eta ura sartzen hasi zen. Eta orduan jostunak bere horratzatea zuen, eta josizun itxasontzia. Eta alaxe iritsi zian lehorrera. Eta alaba ura eraman zuten erreginen gana. Eta orduan lauak esan zuten, oain errege edo erregin esateko, ni naiz aproposena, zen nik ikusi ez banu ez genduke jakingo nuntzean, esan zuen astronomoak. Eta nik ez banun, zeatik laportu, ez nitzak hemenango esan zuen lapurrak. Eta jostunak esan zuen, eta itxasontzia josi ez banu, danak urperatuko ginateke. Eta izari esan zuen, eta nik ez banun akatu erentzugia, ze pasako litzake? Erreginak angeatu zian pentsakor. Zein jarriko du errege? Eta ikusi da, etziola konponbidei, bakoitzai, zakua bete urre eman ziren, eta auzia olaxe konpondu zen. Eta alabazan, edo espazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila, zuen herriko plazan.